EAJko diputatu Aitor Estebanek Espainiako Gobernuko presidente Pedro Sánchezi galdetu dio Mikel Zabalza auziarekin lotuta sekretuzat jotako dokumentazioari beloa kentzeko duen asmoari buruz Lakuako gobernuak poliziaren indarkeriaren biktima gisa aitortu ostean. Espainiako presidenteak ziurtatu du bere gobernua elkarlanean arituko dela, justiziak hala eskatzen badu. Arazoa da gaur egun eta Espainiako gobernuak berak sekretu ofizialen lege frankista erreformatzen ez duen bitartean, justiziak ez dituela dokumentu horiek auzitara eramango. Bestalde, ministroen kontseiluak desklasifikazioa sustatzeko ahalmena ere badu. Auzitegien zain egon gabe, baina kasu honetan baliatu ez duen ahalmena da. Ez da Espainiako gobernuko agintari batek halako zerbait esaten duen lehen aldia joan den urteko martxoan, antzeko hitzekin mintzatu baitzen Fernando Grande Marlaska Espainiako barne ministroa. Hartan ere, Estebanen galdera bati erantzunez, Grande Marlaskak esan zuen, gobernuak ezin duela bere kabuz erabaki agiriak desklasifikatzea eta hori epaile batek eskatu beharko liokeela. Arratsaldeon guztioi atzoko saioa Mel Posto eta Euskal Herria Bilduko diputatuak hitza hartzerakoan esan zuen, justiziak esku ez hartzearen ondorio zuzena dela auziaren impunitatea eta erreparazio falta gehituta Mikel Zabalzaren hilketa eta agirien desklasifikazioa berriz justiziaren esku uzteak ez dakarrela inolako aurrera pausorik. Foro sozial iraunkorrarentzat aldiz Sánchezek bart goizan eginiko adierazpenek aukera leiho bat zabaltzen dute estatuaren biktimen aitortzarako. Jarraian Aitor Esteban, EAJko diputatuaren galdera eta Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentaren erantzuna urren ez urren. Buenos días, señor presidente. ¿Tiene su gobierno intención de retirar el velo a la documentación calificada como secreta en el caso Mikel Zabalza, tras haber sido reconocido por parte del gobierno vasco como víctima de la violencia? Lo que puedo garantizar es que en un Estado de Derecho, como es el Estado de Derecho en España, si debe ese reconocimiento, pues se tiene que derivar alguna consecuencia por parte de las autoridades judiciales y en ese caso no tenga duda de que eso pasará. Madrildik Parisa Jakes Esnal euskal presoa baldintzapean aske uzteko prozedurak aurrera segitu dezakeela erabaki zuen atzo Frantziako kasazio auzitegiak defentsak ezarritako helegitea onartuta. Parisko auzitegira itzuliko da orain afera eta hark erabaki beharko du 71 urteko presoa aske uzten duten ala ez. Orain dela 5 urte abiatu zen Esnalek baldintzapean aske geratzeko eskaera 2020ko urtarriaren 25ean orain arte egin duen bigarrena da. Halakoetarako bi prozedura ezberdin daude Frantzian, terrorismoagatik zigortutakoen eskaerak segurtasun neurrien diziplina anitzeko batzordeak aztertzen ditu, eta kondena luzekoenak Frantziako ebaluazio zentroak. Batean zein bestean azterketa bat baino gehiago egiten diote presoari, haren egoera definitzeko eta berriz delituren bat egiteko arriskurik dagoen neurtzeko besteak beste. Lehenengoari dagokionez aukera du azterketa bukatu ondotik presoa ebaluazio zentro bidaltzea erabakitzeko, baina hautazkoa da berez. Orain, auzi saio berri bat finkatu beharko du beraz Parisko dei auzitegiak han erabakiko baituten Esnal aske uztea onartzen duten ala ez. Eta Baionan istripu larriak gertatu zen atzo, bertako Santi Espiritu auzoan eraikin batean lanean ari zen garabia lurrera erori zen eta ondorioz garabia bera garraiatzen ari zen langilea hil egin zen. Euskal Herrian aurten lanean zendu den 11. behargina da. Alsace Lorrain bulebarrean gertatu zen ez beharra atzo, oraindik ere argitzeke ziren arrazoiengatik hildakoan lanean ari zen garabia erori eta albuko eraikinaren kontra egin zuen talka. Suhiltzaileak eta sorospen zerbitzuak berehala bertaratu ziren tokira, aipaturiko bulebarreko 40. zenbakira. Garabia zeraman langilearen bizia salbatzeko ezin izan zuten ezer egin bertan hil baitzen. Baionako prokuradoreak ikerketa iragarri zuen istripua nola gertatu zen jakiteko. Ez zen beste inor zauritu, baina 22 lagun eta horien artean 4 haur ebakuatu egin behar izan zituzten garabia ondoko eraikinaren gainera erori baitzen.
Nazioarteko gaietan berriz, gerra begi bistan, Errusiako atzerri ministroak eta Ukrainakoak goiz honetan egin dute laugarren negoziazio bilera Turkian. Gatazkari irtenbide bat bilatzeko asmoz batzartu dira, interes oso kontrajarriekin, baina Ukrainak aste honetan iradoki du prest legokela neutraltasun estatus bat negoziatzeko eta NATOn sartzari uko egiteko, baina ez du onartuko zenbait lurralde Errusiaren menpe geratzea. Asmoak asmo, baina bilerak ez du fruiturik eman. Horrez gain, Ukrainako gerrak eragindako errefuxiatuak ari dira, pixkanaka Euskal Herrira ere iristen, gainera 5 minututako elkarretaratze isilak eginez, Hego Euskal Herriko dozenako udalek elkartasuna adierazi diote herrialdeari. Atzo eguerdirako deituta zeuzkan elkarretaratzeak eudelek tokiko udaletxeen atarian, eta haiekin bat egin zuten udal ordezkariek eta herritarrek. Eudelen arabera ondokoa izan zen helburua, tokiko entitateek uko egitea Errusiak Ukraina inbaditzeari. Horrek eragiten duen sufrimendu eta suntsipenari eta milioika pertsonaren exodo behartuari. Ukrainari babesa eta elkartasuna helarazteko ere aprobetxatu dituzte deialdiak. Bada Komisiones Obrera sindikatuak ere elkartasuna helarazte dio Ukrainari, hain zuzen Iruñan, Gasteizen, Bilbon eta Donostian dituen egoitzen aurrean elkartu dira, gerra bukatzeko, erasoak berehala amaitzeko eta Errusiako tropak Ukrainatik ateratzeko eskatuz. Gurean gaur magazinean izan da, Arkaitz Antizar, Komisiones Obrera sindikatuko ordezkaria. Oso zaila izaten nahi da, hasiera besterik ez da, gainera, baino gure sindikatuaren aldetik, gure ideia nagusia, atzo kontzentratu ginen bezala eta gure lema esaten zuen bezala, bakea, demokrazia eta herrien arteko elkartasuna da. Honekin esan nahi duguna da, guda guztietan eta krisi guztietan langile klasea dela beti kaltetua ateratzen dena. Eta ezin dela langile klasea honen erantzule bihurtu, potentzien arteko gerren kaltetu nagusi langile klasea ezin dela izan. Eta Ukraina izpide, gerrak areagotu duen argindarraren prezioaren etengabeko garestitzeak eta hornidura faltak jada sektore ezberdinetako euskal enpresetan izan du eragina. Esaterako, siderurgiaren sektorean Arcelorrek Ola Berrian duen lantegia gelditu egin du ordurik garestienetan, eta gaur iragarri dute Sestaoko ACB-en ez dutela jarduera igande honetan berra biaraziko, aurre ikusita zegoen moduan, egoera jasangaitza dela argudiatuta. Testu inguru honetan Euskal Autonomia Erkidegoak energetikoki duen dependentzia handiarekin bukatzeko pausoak ematearen aldea agertu da Jaurlaritza Udane Arbeo. Gasa eta argindarra inoizko preziorik garestienetara iristen ari da egunotan Ukrainako gerra bete-betean dagoelarik. Ukrainaren inbazioaren ondorioz, gerrako ekonomia nagusitzen ari da. Ondorio horiek familiei eta jarduera ekonomikoari eragingo diete. Hain justu energia larrialdi honetan sektore ezberdinetako euskal enpresa asko gerrak areagotu duen argindarraren prezioaren etengabeko garestitzaren eta hornidura faltaren eraginpean aurkitzen dira. Adegi patronalak egoera neurtzeko egindako inkestan ondorioztatu da Gipuzkoako enpresen 72,5% gerraren ondoriak nabaritzen hasiak direla. Kostuen igoera, hornidura arazoak, logistika problemak denak batera etorri zaizkie enpresei. Ekoizpenaren kostua handitzen ari da. Energiaren eta lehengaien prezioen igoeraren ondorioz. Egoera horrek eragina du logistikan, garraioan eta elikagaien sektorean. Hego Euskal Herrian prezioen gorakadari aurre egin ezin dioten lehen enpresa gelditu dute jarduna eta beste hainbat erabaki hori hartzea aztertzen ari dira. Zuzeneko kalterik handiena ziurrenez Ukrainarekin edota Errusiarekin merkataritza harremanak dituzten enpresak igarri dute. Gipuzkoako enpresen 15% dira eta industriara mugatuta enpresen 20%. Bi estatu horiekin harremanak dituzten enpresen 60%ek adierazi dute lotura hori etengo dutela. Batzuek alde bakarreko erabakiz, beste batzuek ordainketak eta kobrantzak egiteko dituzten zailtasunengatik, edota logistika arazoengatik edo kobrantza eta ordainketak egiteko zailtasunengatik. Oro har Ukrainako gerraren ondorioak pairatzen ari diren Gipuzkoako enpresen gehiengoarentzat horniduren eta lehen gaien kostuaren igoera da arazo nagusia. Naiz eta hornidura falta edota esportazio eta importazioekin arazoak dituztenak ere badauden. Gehien sufritzen ari diran
Hoiek punto jasan ezinezko batera iritsi dira, baina eragina oso zabala, bai ekonomian, bai industrietan, baita ere norbanakoetan. Testuinguru honetan Jaurlaritzak EAEk energetikoki duen dependentzia handiarekin bukatzeko pausak ematearen alde agertu da. 80%ean ikaragarrizko dependentzia daukagu, kanpoko dependentzia, eta energia sortzeko bertan ere aleginak egin behar dira. Sailburuak azpimarratu du energia berriztagarriak behar ditugula baliabideak aztertuz beraien aldeko apustua egiteko. Brusela bere aldetik prest agertu da argindarraren prezio aldi baterako mugatzeko. Gaur egin dute lehen bilera Versaillesen eta bihar jarraituko dute. Gasaren garestitzaren eraginan leunduko luketen behin-behineko neurriak aztertzen ari da Europako batzordea. 2030erako bieren murriztu nahi du Errusiatik inportatzen duen gasa hain zuzen ere. Niko Kuenka ekonomistak erreparatu die gurean argindarraren krisiaren bueltan posible izan daitezkeen irten bidei. Argindarra hemen egon daiteke rekorrido pixkat, ez da, ibilbide pixkat. Espainiako gobernuak bere esku zituen ia neurri guztiak, ia munizio guztia erabili izan dau, azken batean zergak jeitsita, hortik asko ez dut ikusten ibilbide gehiagorik ez, baina hemen bai Europak egintzen dau, Bruselak egintzen dau zein den argindarraren prezioa ezartzeko sistema marginalista bezala ezagutzen dena, hau da, pool hortan sartzen den azken energia iturriak markatzen duela prezio guztia, ezta? Kasu honetan gaza da ziklo kombinaturako erabiltzen dena, orduan horrek altetzen dau. Aspaldiko eskaria da sistema marginalista hori aldatzea, ez finkatzea poolean sartzen den azkenengo sistemak, azkenengo produzio sistemak prezio osoa, eta ematen du agian atea ireki daitekela. Horrez gain, esan beharra dago, beste aukera bat izan daitekela, CO2 isurketen eskubideen prezioa murriztea, horrek ere garaizitzen dolako argindarraren prezioa, baina, karo, hortik joko bagenu, aldaketa klimatikoaren kontrako borrokan atzera pauso bat emango genuk, ez da, beraz ez da erraza. Eta azkenengoa da, atzo Bruselak izan zuen, eta asteburutanok ez banabil, Europako estatu buruak bilduko dira Versaillesen, eta hortik beste konponbidea etorri daiteke, baina atzo ja Bruselak, zerutik jauzitako mozkinak bezala ezagutzen diren horiek, hau da, gazaren prezioagatik, askoz merkeagoa diren produzio sistemen prezio esartze hori, noraiteko, mozkin horiek oparitzen dizkienak, horiek mugatzea, horiek moa bajartzea, eta hortik lortzen den durarekin argindarraren prezioa jaistea. Hortik etor liteke konponbidea. Elkarrekin Podemosi taldeak berriz lege proposamen bat aurkeztu du Eusko Legebiltzarrean energi berri izeneko energia enpresa publiko bat sortzeko. Osoko bilkuran gaur eztabaidatu dute hori. Taldeko legebiltzarkide David Sotok azaldu du Ukrainako gerrak agerian utzi duela Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak Errusiako gasarekiko duten menpekotasuna. Izan ere Sotoren esanetan Euskal Autonomia Erkidegoak duen oligopolio energetikoa eta klientelismo sarea amaitzeko energia deszentralizatu eta demokratizatu behar da, elektrizitatea arrazoizko prezioetan merkaturatuz. Gurean, Miren Gorrotxategi taldeko bozeramaileak heldu zion atzo lege proposamenari. Lege proposamena guk registratu genduen orain dela hilabete pare bat edola, sartu genduen gaina baita ere aurrekontuen negoziazioan elementu importante bezalako bat esan onartua izan garai hortan, momentu hartan, eta horrekin guk lege proposamen honekin defendatzen duguna, eskatzen duguna da euskal enpresa publiko bat sortzea energia berriztagarrietan oinarrituta egongo dana. Hori da gure proposamena. Eta begirada guretik altxatuta aipatu dugu lehentxeago ere epe luzera Errusiako gasarekin duen menpekotasuna txikitu nahi du Europar Batasunak eta horretarako trantsizio ekologikoa bizkortuko du. Gas biltegiak handituko ditu eta gas hornitzaileak dibertsifikatu baiara durreta. Ukrainako gerra hasi zenetik 2 aste betetzen diren honetan, Europar Batasuneko 27 herrialdetako estatuburu eta gobernaburuek bilera egingo dute. Ezohiko batzar horretan Errusiaren aurkako zigor gehiago eztabaidatuko dituzte. Bereziki finantza sisteman, esportazioetan edo itsas sektoreetan azpimarra eginda. Horrez gain, Errusiarekiko menpekotasun energetikoa, energiaren kostua eta defentsa gastua handitzea izango dituzte hizpide.
Energiaren prezioaren gorakada nabaria da eta egoera horrela, Brusela prest agertu da argindarraren prezioa aldi baterako mugatzeko. Izan ere, gazaren garestitzearen eragina leunduko luketen behin-behineko neurriak aztertuko ditu Europako batzordeak. Apiriletik aurrera sartuko lirateke indarrean neurria. Halaber, epe luzera Errusiako gasarekin duen menpekotasuna txikitu nahi du Europar Batasunak eta horretarako trantsizio ekologikoa bizkortuko du, gaz biltegiak handituko ditu eta gaz hornitzaileak dibertsifikatu. Argindarrak inoizko preziorik handiena markatu du eta petrolioa bide beretik doa. Erregaien prezioa gorakadoa eta ez dirudi laizter jeitziko denik. Horiek horrela gasolioaren prezioak atunontzinen bidegarritasuna kolokan jartzen duela ohartarazi dute armadorek. Italiako flotak jarduera bertan bera utzi du dagoeneko. Eta neurriak hartu ezean, Espainian arrantza sektore guztian gauza bera gertatuko dela gastigatu du atunontzien armadoreen elkarteak. Energia eta erregai ezarago kezka sortu du ere elikagaien eskaziak, alabaina Europar Batasunak adierazi du Europako merkatuetan elikagai faltarik izango ez dela. Hori bai, ohartarazi du energiaren prezioaren gorakadaren eta Ukrainako gerraren ondorioz jakien prezioa garestitu egingo dela. Gatazkonen domino efektua bizkor nabaritu da munduan zehar, ez arlo ekonomikoan bakarrik. Gerra honek inplikazio asko ditu Ukrainako mugetatik harago eta ikuspuntu geopolitikoari horrela heldu dio gure Ana Xerlas, Euskal Herriko Unibertsitateko Politika Zientzien Saileko zuzendariak. Garbi dagoena oraingoz Europar Batasunak eta Mendebaldeak hartu duen jarrera nagusiki dela Ukraina laguntzea, armaz laguntzea eta diruarekin laguntzea. Eta horrek adierazten duena da, seguruenik prestatu beharko garela gerra luze batetarako. Hor, ni ez naiz aditu militarra, baina militarrak esaten dutenaren arabera, bi herrialden arteko diferentzia handia daude, hau da, Ukraina naiz eta gehiago armatu, ez da gai izango Errusiar armadari aurre egiteko edo gailentzeko batez ere, ezta? Orduan, nik uste ulertu behar dela hau, estrategia bat bezala Rusia desgastatzeko eta desgastatzeko estrategia horretan eta presioa jartzeko estrategia horretan Ukrainako gerra hau luzatzen baldin bada, nik uste hor egiten diren kalkulen arabera badagola esperantzaren bat Putinek edo Kremlinak boterea galtzea, estatu kolpe bat egotea, mobilizazioak egotea edo gutxinez bere egungo posizioa asko igatzea etxean ere bai. Donostiatik Gasteiza, Ukraina albo batera utzi eta osasun arloari helduta, giltzurnaren munduko eguna dugu gaurkoa horren arira, giltzurnaren gaixotasuna saihesteko, probak doan eskaini dituzte asteon Gasteizko 6 farmaziatan, giltzurrun osasuna edonorentzat edonon lelopeko kanpainaren baitan. Bada gaia azaritzeko, Puente Farmaziako Inigo Puente farmazeutikoarekin izan da Gasteizko lantaldea Estilanao. Giltzurrunaren munduko egunaren bueltan, giltzurrunaren gaixotasunerako informazio, prebentzio eta baheketa kanpaina bat abiatu dute aste honetan. Gasteizko 6 farmaziak parte hartzen ari dira eta bertan besteak beste glukosaren eta tentsioaren probak egiten ari dizkie bezeroei aurretiazko hitzorduaren bidez. Giltzurrun osasuna edonorentzat edonon lelopean, martxoaren 7tik 13 bitartean, Gasteizko 6 farmaziak giltzurrunetako gaixotasuna saihesteko baliagarriak izan daitezkeen probak egiten ari dira. Arabako sendagaigileen elkargo ofizialak eta Alazer Alaba, Arabako giltzurrunetako gaixoen elkarteak abiatutako ekimenak, giltzurrunak bezalako organo garrantzitsu bat zaintzea eta giltzurrunetako gaixotasun kronikoaren arrisku faktoreen eta detekzio goiztiarraren garrantziaren inguruan kontzientziatzea du helburu. Nahi dugu gaixotasun hau ezagutzea eta nahi dugu herritarren artean ustez sano dauden herritarren artean, ze hau irekita dago edonorri, froga txiki batzuk egitea, eta horiekin jakin dezakegu zerbait gaizki dagoen dabilen ala ez. Eta horrekin medikura bideratzen dugu pazientea. Glukosaren, tentsioaren eta kreatininaren probak egiten ari dira. Altuera edo pisua bezalako neurri antropometrikoak ere hartzen ari dira. Baheketa probak izanik, giltzurruneko gaixotasuna diagnostikatu gabe dituzten pertsonei zuzenduta daude. Izan ere, patologiaren detekzio goiztiarra egin ahal izateko kasu posibleak azalaretzea eta medikura bideratzea da helburua.
edozein urte, edozein adin, neska, emakume eta naiz eta gizona, eta hori bai, importantea da, diagnostikoa, gaixotasunaren diagnostikorik gabe etortzea. Zeka, gaizki baldin bazoia badakizu eta hori ez da helburua. Gaixotasun hauek izaten dira silenziosoak direla, ez duzu nabaritzen, ezer sintomak dituzunean ja batzutan berandu egia da. Horregatik garrantzitsua da hori prebentzio egitea. Farmazia badira nire ustez leku bat non herritarrak oso hurbil daukaten eta daukate aukera asko bere osasuna ondo mantentzeko eta kanpaina hauek horrela erakusten dute. Horrez gain, ingurumeneko mikroorganismoen dibertsitatearen azterketa egiten ari da Euskal Herriko Unibertsitateko mikroiker taldea. Ainaneko gatzaraneko urlaginak erabiliz dabiltza lanean, hain zuzen ere, bertako bakterio espezie berri bat aurkitu dute, beste inon topatu ez dena, zer gehiago dakigu besti. Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa talde batek mikroorganismo berri bat aurkitu du Ainanako gatzaranean. Santa Engraziako iturburuko uretan isolatu dute eta momentuz ez dute beste inon topatu. Farmazia fakultateko mikroiker taldeak izan du gatzaga horretako espezie horren berri eta aurkikuntza inguruaren biodibertsitate gune garrantzitsua dela eta gatzagen balio ekologikoa erakusten du. Ainanako gatzaranaren ingurua biodibertsitate gune garrantzitsua da, bereziki uretako espeziei dagokienez. Inguru horretako mikroorganismoak aztertzen ari da Gasteizko Farmaziako fakultateko mikroiker taldea. Eta guneak duen balio berezia azpimarratu dute. Izan ere, hautemandako espezieetako batzuk aurretik deskribatuta ez egotea eta ekosistema horietan bakarrik aurkitzea gerta daiteke. Horren adibide argia da bakterio espezie berria momentuz gatzaraneko inguruetan soilik agertu dena. Daramatzagu zenbait urte ja hor bai esaladoko edo Gatzaraneko fundazioarekin lanean, eta egindako ikerketa batzuetan edo horietako batean ikusi genuen zeudela zenbait mikroorganismo igual ez dela ondo klasifikatzen edo sailkatzen aurrez definitutako espezieetan. Eta orduan gure sorpresa izan zen edo eta egon giner mikroorganismo berri horiek edo behintzat berriak izan alziren horiek pizkat gehiago definitzen, karakterizatzen eta azkenean ikusi genuen horietariko handui bat edo baizela espezie berri bat edo eta egon ginen hau karakterizatzen eta aztertzen genomikoki, genomaren ezaugarriak ikusten, baita ere fenotipikoki, dela laborategian azten diren baldintzak edo aztertzen, eta ara gure sorpresa bakterien espezie berri bat edo antzeman dugula bertan. Ostera gaur arratsaldean jasoko dute Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastuik bigarren Monzon Ganuza saria Bergaran eskuratuko duten garaikurra, Laida Lertxundik egina da eta aukeratu duen piezak Landscape Plus du izena, Udan Arbeo lankideak azalduko digu. 51 urte bete dira Telesforo Monzon hiltzela. Utopikoa! Egiten dioten munduari aurrera arazi! Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna! Monzonek eta Maria Josefa Ganuzak bezala bizitzaren ardatz nagusi Euskal Herria, Euskara eta Euskal Kultura izan dituzena komentzeko Monzon Ganuza saria sortzea erabaki zuten iaz Olaso Dorrea Fundazioak eta Bergarako udalak. Esan nahi hori izango du egun honek, ez pixka bat bizitza oparo horiek ospatzearena. Lehenengo saria Ipar Euskal Herriko ikastole mugimenduan aitzendari izandako Libe Goñi Seaskako lehen andereñoari eman zioten. Aurtengoan saria herrian geratu da eta bi sari banatuko dira. Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastui jasoko dute, Euskal Herriari bizitza bete lan eskaini diotela aitortu eta omentzeko. Egindako egin dugu, guk egin nuen gure garaian, eta nik uste dut eredu bat utzi dugula jarraitzeko bide hortatik.
Jose Luis Elkoro 1976ko alkateen mugimenduko figura emblematikoa izan zen. Euskal Herriak bere izenean hitz egiteko instituzio eta botere legitimoak ez zituenean, bozeramaile eta ordezkari ez ezik herriak gobernatu ere egin zuen alkate ausarten taldekoa. Nortasuna, gure eskubideak, gure jabetasuna, batez ere Euskal Herria behar duen jabetasuna, ez gara jabeak. Beste batzuk aintzen dituzte, eta guk egin du behar dugu. Eta Mari Carmen beti izan du ondoan eta babesten beti kide. Aurtengo Monzon Ganuza saria arratsaldean Bergarako seminarioan izango den ekitaldian jasoko dute Elkorok eta Aiastuik. Ia, aurreantzean, gai garan, gaur biltzeran bezala denok elkartuta urrotzak ematen. Esan bezala arratsaldean jasoko dute Euskal Utopikoei zuzendutako saria Elkorok eta Aiastuik Euskal Herriaren alde eginiko lana aitortuz, bada Mari Carmenek etxeko ata ireki digu apaltasun osoz. Jose Luis Elkoro Unamunok eta Mari Carmen Aiastu Agirrek Euskal Herriaren alde bizitza betea eman dute. Euskaramin eta lehentasun gure iraganarentzat etorkizun bat eraikitzeko lanean aritu dira beti. Bergarako udalak bigarren Monzon Ganuza sariarekin aitortu nahi izan die egineko lana. Lehenengo, sorpresa. Ni behintzat esan eman, baina zergatik, kriston sorpresa izan zen guretako, eta baina, zuek egin duzue, hainbeste gauza egin duzue etxe horretan, eta, ondo, oso posik eta oso ondo. Zergatik telefonon etxe hori lan asko indu, eta, haura konpondu zan, baina etxea oen gelditu da, eta gainera gauza bat oso importantia. Etxe hori gelditu dela herrian dako. Mari Carmenek Bergarako ikastolaren sorreran parte hartu zuen Elkoro senarrarekin batera. Arriskuak onartuz, seme-alabentzat klandestinitatean egiten zen irakaskuntzaren alde eginez. Guk dauku 4 seme-alaba. Orduan ikastolik zeon. Orduan hasi zen movimiento Euskal Herriko ikastola bai, ikastola ez, eta hasi ginen ikastolan, ni movimentuaretan ez nintzen egon, baizik, Inigo eta Kristina, ikastolara jute ziren. Hemen ez zion ikastolaik, eta jute ziren pisu batera, kasino goixan, zeon habitazio batzuk, nik uste pupitreipez, nik uste lurrian hasi ziela, ez dakit nola, baina, jute ziren ara. Movimentu hori izan zen oso importantia. Utopikoa aurre izan zen. Aurra bai izan zen, movimentu ezekiun, prestatuta genden, eramateko, prestatuta ez. Bai Aiastuik bai Elkorok Euskara lehen lerroan jarri dute beti, baita Elai familia enpresan ere. Eskondu ginean, enpresa sortu zen, Elkoro Aiastui, Elai. Eta oin, begira, dana euskera ziten dabe, enpresa horretan. Senarrak enpresan egiten zuen lan Aiastuik ordea etxazpiko dendan, 4 seme-alabak zeintzaz gain. Nik etortzen nintzen dendala lanera, eta sekul 4 seme-alaba. Orduan, imagina, Jose Luisek ibilbide politiko oparo eta luza izan zuen eta Mari Carmenek ibilbide horri bide eman zion, ondoan eta albotik babestu zuen. Askotan kide gisa lanean aritu zen eta noski espazio pribatua deitzen zaionaren arduraia osoa eraman zuen. Lehenengo Jose Luis izan zen alkartunaiko, hemen egon zen alkartunai, soziedade bat, erokekan zeben lehenengo ambulantzia, inzeben kriston lan alkartunaien bai, eta handik irten zen alkatetzara. Ni, de todas maneras, esaten dut, ni politika segidu indot, martxa, por ejemplo, Euskal Herria lehenengo kilometruak eta orduan danera jute ginen. Baina herri honetan espetxea eta erbesta pairatu behar izan dutenen eta hauen zeniden etengabeko sostengo horietako bat izatea tokatu zaio Mari Carmeni. Senarra 2 aldiz sartu zuten preso, herri batasunakoa izateagatik lehendabizi eta gero Egin egunkariaren enpresa editorearen administrazio kontseiluko lehendakari izateagatik. Izan zen oso gogorra eginekoa bebai, porque kartzela oso gogorra, baina epaiketia oso gogorra izan zen. Sufridu ginoan asko bai, egineko rolloak hil. Xamurrapal behar denerako beti prest, beti horri izan da Mari Carmen.
Aiastuik zein Elkorok biek eutsi diote erronkari, Euskal Herriarekin konpromisoa bizitza osoko lan eginda, maite duten herriari beren onena emanda. Osteguneko kontuak horrela direla, iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen alde.